prentxaurreko egin dugu hemen Gaztelu plazan, maiatzaren 18an egingo dugun manifestazio nazionalaren deia egiteko, aurretik jada egina genuen deia, baina gaur pixka bat gehiago azpimarratu ditugu zeintzuk diren bertaratzeko arrazoiak. Eta batez ere jarri dugu azpimarra Palestinaren aldeko borroka, Israelen aurkako borrokarekin lotzeko beharrean. Izan ere, uste dugu Palestinaren benetako askapena, guretzako dela preso politikoen askapena, errefusiatuen itzulerako eskubide erreala, deskolonizazio, Palestinar lurren deskolonizazio osoa, Palestina aske bat sortzeko ibaitik itsasora, guzti hori ezinbestean pasatzen dela Israelen desagerpenetik, bere proiektua, bere esentzia delako, garbiketa etnikoan eta nolabait ordezkapen, biztanlerian ordezkapenean oinarriturikoa, eta orduan ez da bateragarria Palestinar herriaren askapenarekin. Eta horregatik manifestazioaren leloa da Palestina askatu, Israel borrokatu, desnormalizatu, suntxitu. Eta horrek beste jartzen dizkigu erronka batzuk, hain zuzen ere, ezinbestekoa bada Israelen desagerpena, hemen gurean, mendebaldean daukagun eginkizunetako bat da, gure gobernu, alderdi eta enpresak, Israel zuzenen babesten dutenak edo bere existentziatik etekin politiko, ekonomiko ateratzen dutenak, horiek ere seinalatzea, konplizitatea auzitan jartzea eta presionatzea, harremanak eteteko, eta bar, aprobetsatuta gainera Nakbaren eguna dela asteazkena, eta Nakbaren eguna da 1948an Israelgo estatuaren sorrera suposatu zuen egun bat, eta sorrera horrek suposatu zuen poblazio palestinarraren kanporaketa, ia milioi bat kanporatzea, 500 herri suntxitzea, araba suntxitzea, eta horrek, egun horrek, simbolo ikur gisa erakusten digun nola, bi proiektuak batera ezinak diren, eta borrokatu behar dugun ere, ez bakarrik Palestinaren alde, genozidioaren kontra, baizik eta Israelgo estatuare konfrontatu behar dugula bere konplize guztiekin batera. Eta guzti honekin manifestazio egingo dugu maiatzaren 18an, Bosquecillotik hasita 12:30etan Iruñean.